Nukleo atomikoaren eredu simple batean, M masadun nukleoia ondorengo potentzial eraginpean mugitzen dela hartzen da. Hau da, daukagun energia potentziala eta hementxe daukagu honen irudia. Beraz ikusten duzuenez potentzial putzu bat daukagu. Eta hementxe dagoen barruan daukagun masa nukleoia dala eta hori literatura gutxa da. Azken finean daukagu partikula bat, hementxe daukagun potentzial putzu honetan sartuta, honen sakonera V0 dugu. Non V0 ondorengo erlazioa betetzen duela kontsiatuko dugu. Beraz, mentxako V0 esaten digute edozin bat ez dela, baizik eta arekin erlazionatuta dagoela adierazpen honen bitartez. Zenbat egoera lotu daude? Claro, badakigu hementxako egoera lotu batzuk izango ditugu, baina daukagun egoera lotuen kopurua mugatuak daude. Zenbat V0, handiago izan, egongo diren egoera lotuen kopurua handiago izango da. Eta zenbat eta zabalagoa izan, baita egongo diren egoera lotuen kopurua handiago izango dugu. Beraz, egongo diren egoera lotuen kopurua, zer esanik ez V0 eta haren funtzioan izango ditugu. Eta V0 eta ak duen erlazioa hau izan da, eskatzen digute da egoera lotuen kopurua. Horretarako behar dugu zein den egoera lotuen energiak betetzen duten erlazioa. Hori da behar duguna, orokorrean betetzen duen erlazioa. Beraz, horretarako, teorian egin genuen bezala, aztertu behar dugu zein den energiak betetzen duen erlaziorik ateratzeko, goratzen duzu ekuazio transzendenta batzuk ateratzen zirela, horiek behar ditugu. Eta horiek aztertu beharko ditugu. Nola aztertuko ditugu? Egoera lotuen kopurua eskatzen digutenez, bagian azterpen grafikoa izango da honen egitea. Beraz, horretarako energia betetzen duen erlazioa ateratzeko, betiko eran, garatu egin behar dugu, hasieran jarri zein den hementxagoen zati bakoitzean dugun uin funtzio betetzen duen erlazioa, adibidez hementxe izango dugu esponentzial erreala, k bat x, non k bat hori dugun erro bi m v0 minus eren erroa zati h barran berdina dugun. Adierazpen hauek egitea zuzenean egin dezakegu, ez dugu, zer esanik ez, hau, denbora independentea den Schrödingeren ekuaziotik datuz, baina zuzenean jarri dezakegu zein den alde bakoitzean betetzen duen uin funtzioa duen adierazpena. Gero bestaletik hementxe agertzen dana da esponentzial irudikariak ditugu, baita jarrezako sino eta kosinuen kombinazio lineala, eber i k diferentia dugu, k bi x gehi c eber minus i k bi x, non k bi hori, claro, hementxe dagoen energia potentziaren balioa 0 denez, daukaguna bi m e den erroa, zati h barra, eta azkenik daukagu d eber minus k bat x. Beraz, honetatik hasita, badakizu zein zu diren, aplikatu behar direko pausuak, uin funtzioaren jarraitasuna, momentu linealaren edo lehenengo derivatuaren jarraitasuna baita aplikatu behar dugu, eta hortik ateratzen dira, teorian egin genuen bezala, energiak edo k-ak betetzen duen erlazio batzuk. Horretarako badakigu bi uin funtzio mota ditugula, alde batetik uin funtzio simetrikoa eta antisimetrikoa. Eta kasu bakoitzerako, kasuetan daukagun putzu potentziala eta gainera jatorria zentruan dagoenez, energia potentzia simetriko izan da uin funtzioak izan daitezke edo simetrikoak edo antisimetrikoak. Eta karo, kasu bakoitzean betetzen den energiak antisimetrikoak. Energia betetzen duen erlazioa diferentea dugu. Orduan, simetrikoen kasuan daukagun k eta energia betetzen duen erlazioa ondorengoa dugu. Eta guzti hause zuzenean, teorietik eta aukikun, ateratako emaitza zuzenean aplika genezaken, edo bestela zuzenean garatu egin dezakegu. Beraz, k bat, berdin k2, tangente k2 a. Hori alde batetik. Eta antisimetriko kasuan daukagun erlazioa ondorengoa du k1 minus k2 kotangente k2
A. Non, hau da, bestera batean izendatzen badugu, hau da, deitzen badugu X berdin A, K, B deitzen badugu, eta Y berdin A, K, bat deitzen badugu, orduan hauek beste erlazio, beste Y eta Xen funtzioan, Y berdin X tangente Xen berdina dugu, eta bigarren erlazioa dugu, Y berdin minus X kotangenten X berdina dugu. Eta X eta Y hori izan da, dakigu, X karratu, Y karratu da berdin, BMV0, zati H barra, bider A karratu. Beraz, R karratu hau duen, zirkunferentzia duen, ekuazioa da X eta Y betetzen duten erlazioa. Eta gure kasu honetan, hementxe ordezkatzen badugu V0 duen adierazpenarekin, geratzen zaiguna da 15 pi karratu zati bi. Zati bi jarriko dezagun. Hau da, R karratuak betetzen duen erlazioa. Beraz, hemetik ateratzen dugu erradioa justu izango dela honen erroa, beraz, gutxi gora bera da 2,7 bider pi. Hau da, zirkunferentziak betetzen duen adierazpena. Beraz, egingo dugu? Egingo duguna izango da, izango da, hementxe agertzen diren, bai uin funtzio simetrikoak eta antisimetriko betetzen duten bi erlazio hauen irudia edo grafikoa egingo dugu, eta kasu honetan zirkunferentziaren erradioa hau izan da, egingo dugu hauek eta zirkunferentzien arteko ebakidura egingo dugu. Zenbat ebakidura puntuen arabera, agertzen diren ebakidura puntuen arabera, ikusiko zenbat egoera lotuak egongo dire. Alde batetik, beraz, egingo dugu, gehien bat, interesatzen zaiguna da X eta Y, Y Xen funtzioan irudikatzerakoan bakarrik kuadrante hau da guri interesatzen zaiguna. Bai X eta Y positiboak izango direlako era honetan definituta. Eta bai tangente X eta tangente X dauka bere asintota pi biren puntuan, adiz kotangente X pi puntuan dauka, gero daukagu hiru pi biren puntuan daukagu, beste tangenteak daukan asintota, gero kotangenteak bi pian, bost pi biren, gero hiru pin, eta horrela jarraituko genuken. Kasu honetan guri, hiru pira arte joanaz, azken finean, mentxe daukagun radio maksimoa, mentxe irudikatuko dugun, gero zirkunferentzia, 2,3 baino txikia dugu, baina 2,5 baino handiagoa, beraz erradioa emeti dabil gutxi gora bera. Orduan, mentxe X tangente Xen irudia egiterakoan, mentxe esan dugun bezala, daukagu, lehenengo eta behin. Asintotak jarriko ditugu, guztien asintotak. Lehenengo beltzez jarriko ditugu tangente dituen asintotak. Hauek dira tangente Xek dituen asintotak. Beraz, honen irudia, lehenengo kuadrante horretan egiten badugu, eta jarriko berdean irudikatzen badugu, hau izango dugu, beste, geometrik azpite jarraituko dugu, baina hori ez da guri interesan zaiguna, eta beste berdean, horrelako gauza bat izango dugu. Hau da, tangenteek, hementxe daukagun lehenengoek, betetzen duten grafikoen irudiak ditugu. Hori alde batetik. Eta gero bestatetik, beste kolore batekin, kasu honetan, arroza denen kolore horrekin, jarriko dugu kotangenteek daukaten relazioak. Kasu honetan asintotak pi, bi pin eta hiru pin izango ditugu, eta hauei dagozkien irudia, holako gauza bat daukagu, alde batetik hau, beste aldetik beraz hau da, uin funtzio antisimetrikoak izango dira. Oso ondo. Eta gero, egin behar duguna da, orain, erradioa 2,7 bider pi, beraz, gutxi gora bera dana duen zirkunferentziarekin ebakidura egin behar dugu. Beraz, utzi da zue
gutxikora holako gauza bat dugu, beraz, kasu honetan, zenbat ebakiura puntu daude, beraz, honi dagokion ebakiura hemen dugu, hori bat, guzti hauek simetrikoak 2, eta beste hau beraz 3 berde, beraz 3 simetriko daukagu, gero bestatetik daukagu bat, 2, eta beste 3 antisimetriko daukagu, eta beraz dauden ebakiduren puntuak markatzen dute dauden egoera lotuen kopuruak. Eta zenbat egoera lotua izango ditugu kasu honetan? 6 ebakidura puntu daude, beraz 6 egoera lotuak izango ditugu. 3 simetriko eta beste 3 antisimetrikoak izango direnak. Beraz, egoera lotuen kopurua ematen diguten baldintzekin 6 izango ditugu.